Bueno, eta gaurkoan, kameran bestalde, horzen daukagu, Unai Gardoki Alkorta, erran behar Lizarra ikastolako Guraso elkarteko lehendakaria dugula, okerez banago. Unai, ongi etorria eta egunon, Unai? Egunon, asmatu duzu. Bueno, ahotsa joan egiten zaigu batzutan, baina tira. Nafarro oinez, aurten Lizarran, urte zaila. Bai. Aurten Lizarran, aurten eta lehen urtean ere, hori izan zen gure asmoa. Hau burutik pasa zitzaigunean, ez dakit, 2018an izango zen edo, eta esan genuen, datorren urtean ez, 2 urte, 20an horrela borobildu egiten dugu. 50. urte hurrena, dena bat, ez? Baina, bueno, gauzako gertu egin zaizkigu, eta 21era pasa behar izan dugu, bai. Oite batera pasa, eta jakin behar, gainera, denak espero dugu, ja onbideratuko dela dena eta posible izango dela, baina hala eta guztiz ere, bueno, horrek zuentzat arazo ugari suposatu izango du, pentsatzen dut, ez da? Alde batetik, lehenbiziko urte horretan horre egotea, itxoiten, esperun, lanean, gero dena zapuztu egiten da, bertan bera erori, urrungo urterako utzi, eta orain, ja urte hasieran ere, oraindik gauzak ez garbi, pentsatzen dut. Hoi da, alde batetik, horren luze izateak, jendea nekatu egiten du. Hori da, ez jakitea, badaude batzordeak geldik daudenak, adibide bat, ez? Ibilbide antolatu zuten horiek, orduan hasieran fuerte hasi ziren, lan ederra egin zuten, dana prestatuago, baina horrezkeroztik geldi daude. Orduan oso zaila da. Gauza hauetan jendea ideia batekin sartzen baldin bada, urria antzen, eta hor urria azaroan bukatzen zen. Eta horren luze joateak ez du bat ere lagundu. Egoera ere, bakoitzak etxean zegoera daukan, begira lanak nola dauden, erteak direla, orduan asko kostatzen ari da, eta gero diozuna ez dakigula. Egoerak pixkatu bera egin zuenean, esan genuen, venga, berpiztu egingo dugu, aurkezpen bat egingo dugu 2021ko hau, ez dakit ez, berriro martxan jartzeko, eta berriro da nahi zen, eta hola gabiltza. Oso zaila da, oso. Baina, baikor izan behar dugu, pentsatu behar dugu gauzak egingo direla, eta aurrera egin behar. Ez dago besterik, ez dago beste aukerari. Bueno, kontatu diguzu pixkoat, joan den urtean, ze lan burutu zinuzten, zein martxan jarri nola baitere, horrek ze emaitza eman duen alde batetik, baina baitere agian ze gauz bertan bera utzi behar izan dituzuen. Begira, egia esan, lehengo urtean, guk, igual ez da ongi esatea, baina, bueno, guk beti hor altsasu aurretik egon izanak, referentzia hona zen altsasu, esan nahi dut. Gu hasi ginen, egu berritan, dendarekin, eta bueno, lanean hasi ginen, eta ongi hasi ginen. Ikusten genuen, martxa ona genuela, eta aurkezpen egin genuen, dana ongi joan zen, baina eske hori kenduta, beste guztia dana, esan diteke erori egintzela. Eta ongi ere ginen, altxasura begira ere ginen, eta ondo ere ginen. Eta egia esan, dana bertan bera gelditu zen, eta gaur egun ere dana airean dago, egia esan dana airean dago. Egia da, ari garela, ez Nafarroan bakarrik. Azken bolada hontan lan desente egiten ari da ere Euskal Herri mailan, ez? Badira ekintza batzuk, orain dela gutxi ikusi genuen ikastolak herriari Euskal Telebistan bota zen hori, emititu zen hori, eta bueno, badira beste proiektu batzuk Euskal Herri mailan martxan jartzen ari direnak. Baino gurean, Nafarroan, oso
oso gaizki. Gaizki, dana bertan berak gelditu zitzaigulako. Arte oineza bai egintzela, baino hogeian nola gelditu zen, da nola 21 pasatu genuen, pixkat aparte joan zen. Etzen erabat, esan nahi dut, zen oinezari lotu. Arte oineza egin zen, baino urtero egiten den moduan, baino oinezari lotu gabe. Eta beste guztia, bertan bera gelditu zaigu. Bertan bera. Orain gainera, bueno, erabaki duzue, oraingoz bintzet, denda estea, ez? Beraz urte bat osoa kontu duzue denda irekita, urte bat baino gehiago, baina orain, ala beharrez, pixkoat erabaki duzue oraingoz denda estea. Bai, hori lehen aipatzen dizuna, jendea lanean urtebeteko ideiakin sartu denean, luz egiten da, pentsa, lokal bat utzi digunarentzako, ez? Eskertzekoa da, hilabete mordo bat egin ditugu denda hortan, da ikastolako familia batek utzi zigun, baina ulertu behar da ere, beste urte bat luze egiten zaiela. Eta eskertu behar zaie egindako esfortzua, oso ongi etorri zaigu, eta ja beste urte bat usteko moduan ez zeuden. Orduan, utzi egin behar dugu. Egia da ere, hor online denda dugula, hortxe gabiltza pixkat horrekin orain buru belarri. Iruditzen baldin bazizu gero pixkat kontatuko dizut hori nola den, porque jaketa aprobetxatu behar dugu momentua. Bai, noski baiet. Orain bertan galdetuko dizut, hori, ja nola funtzionatzen duen? Kontua da, oinezaren web horrian edo Facebook bidez ere web horrira sartzerik badago, eta hor sartuta erresa da. Dauzkazu produktu ezberdinak, pixkat emakumeak, gizonak, aurrak, eta hor sartu ezkero, hor saltxeatzea da, ez? Begiratu, sartu, eta sartzerakoan bai datu batzuk eskatzen ditu erosketa egiterakoan, eta erosketak 50 eurotik gora baldin badira, doainik bidaltzen da, ez duaka kosterik, erosketa bidaltzeak. Eta hortik bera baldin bada, 7 euroko kostea dauka. Egia da orain denda itxiko dela, produktu gehiago sartuko ditugula, badaukagu batzorde horretan dagoen aditu bat, eta hori dabil horrekin, nire nabil oso jarrita. Baina, katalogoa indartu egin behar du, eta horrela da, erosten duenak etxean jasoko du, 2 egun baino lehen etxean dauka. Eta erresa da. Esan behar dut ere, gaur egun online denda, bai edo bai egin beharreko gauza bat dugula, baina naiz eta denda itxi, saiatuko gara, gero udaberri udarako beste lokal bat aurkitzen. Zergaitik, ikusi behar ere egoera zein den, gero uda garaian, baina gauza erdiongi balego, Lizarrara jende asko etortzen da. Jende pilo bat hurbiltzen zaigu Gipuzko aldetik, gehien bat, eta lokal bat eukitzea oso garrantzitsua da. Lizarratik baita ere pasatzen da, Santiagoko bidea, hor ibiltaria honitz ibiliko dira, agian hor daki, oinez dabiltzen ez, agian beti izango dute zerbait erosteko aukera baita, ez da? Baita ere, hala da. Gero ere, dependetan non kokatzen duzun, baina aukera bada, argi dago. Eta, kontua da hori ez, gaur egun, lehen denda genuen, denda oso ongi bila, orain web bidez ere saltzen ari gara, zertxoait saltzen ari gara, baina era bate bertan bera gelditu dana da, hori ez, irterak, kanpinak, festak, eta horrek aukera asko ematen zuen, eta horren zai gaude, zer izango da, ez dakigu zer egongo den, festak egongo dira, kanpinak beteko dira, ez dira, hori da, osea, beraz, Joan... Bizitzan daukagun hori, eskakintasun hori, hemen ere gauza bera da. Zai gaude. Joan den urteko salmenta nola joan zen, denetara hartuta?
Ongi, kontua da, hori, esaten izuna, gu hasi ginenean, referentzi moduan Altsasu genuen. Altsasu ba oso ongi joan zelako, lan bikaina egin zutelako, eta erreferenteak ziren, ez? Guretzako. Orduan, haiei begira ari ginela, ongi ari ginen. Baina egia da ere, gero, ba, dana itxi zenean, denda itxi behar izan genuela, eta bueno, ba, gauzak pixkat bera egin du, baino aurrera egin behar dugu. Hala bada ere Mhm. aurrera egin behar dugu, eta pentsatu behar dugu udan gauzak ongi ongo direla, eta bueno, saiatu behar gara beste lokal bat aurkitzen, eta dana ongi joango dela pentsatzen. Mhm. Eske Eta, bestela, indarrak horrela ateratzen dira, baikor izan da, bestela gaizki gabiltza. bueno, eta agian bermoldatu beharko da, Nafarro oinez, lehenbiziko aldiz, erraten dut, pandemiaren ondorioz, ba, ez dakit, ba, distantziak hartuz, eta horrelako gauzak, agian posible izango da, urtengo Nafarro oinez, ze eszenatoki, pixko bat antzematen duzue. Begira, egia esan, eszenatokiak nahi ditudun guztiak. Osea, eske, zer izan, ez dakit, adibidez, San Ferminak, nola izango dira? Egongo dira, normalak izango dira, etxekoentzako izango dira, eta dena horrela da, ez? Festa egunarekin, oinezaren azken egunarekin, gauza bera gertatzen zaigu. Nola izango da? Pues ez dakigu. Ikusi behar eta ari gara eszenatoki ezberdinak pentsatzen. Burutik ere pasa zaigu edo orain dela gutxi atera zen, begira, oineza ezin baldin bada, oineza urte osoan zehar egiten diran ekintzak dira, oineza. Baina azkeneko jai egun horri begira, ba, ezin baldin bada egin, ba, lehenguan esan zuen batek, eta zergatik ez dugu oineza zonalde ezberdinetara eramaten. Ba, aukera bat da, gauza txikitxo bat prestatu eta ez dakit, ba, Iruñara joan, iparraldera joan, ez dakit, Tafaia edo hegoaldera joan, aukera bat da. Jai handi hori egin eta jendea ekarri beharrean, ba, igual aukera bat da, ba, gu kanpora joatea. Baino hor gabiltza, eszenatokiak dira asko eta ikusi behar. Ikusi behar, egia da orain udaberri, ongi nabil ni. Egu berri gara jontan pixkat deskantxoan ibili garela eta orain berriro martxan jarri behar eta gauza guzti horiek landu eta presto eduki behar. Urtean zehar hainbat gauz antolatzen ditu oinezek, zuk ongi zenion bezala, aurtengoan jarraitu behar duzuenez, hortan ere pentsatzen dut buru belarri edo gutxienez buru hausten hariko zaretela, ze gauz antolatu, zer egin, nola kontu pizturik, nola baiteratan lehen sugar txiki hori? Ba, begira, printzipioz oso zaila da. Guk badaude gauza urterokoak direnak, ba, ez dakit ez, txikiak handi, dana ez, artea oinez, basoa oinez, orain basoa oinezekin pixkatari ginen azken aldi hontan, ba, datak hauek direlako. Mendian aritzeko data hauek direlako. Hori martxan jartzen ari gara, baino beste gauza guzti horiek, bai, hor daude, baino eske, bai ze gertatzen den, claro, antolatzeko momentuan esan genuen jo, guazen epe laburrera begiratzera. Epe laburrera eta gauza sinpleak, porque eske ezin duzu kriston esfortzua egin, ez dakit, adibidez, jaiegunerako, ez? Ba, kriston esfortzua eta gero dana bertan bera gelditzen zaizu, eta orduan pausoak eman behar dira pixka dosifikatuz, epe laburrera begirari gara, eta horrela gabiltza. Egia esan, ezjakintasun honek hortara eraman gaitu, ez? Pixkat, mantxo, kontuz, eta indarrak zainduz. Porque eske
egoerak indarrak asko murriztu ditu. Gauzala, indarrak asko murriztu ditu. Eta pixkat horrela egin behar. Epe laburrera begira eta gauza haundirik pentsatu gabe, gauza haundirik pentsatu gabe. Orain adibidez, bagabiltza ere, egia da gauza asko dagoela, mendia dela, orain pandemia honek eraman gaitu danak mendira, danak atera gara kalera. Atera gara kalera esan nahi dut, ateratzeko... Mendira. Jendea ez da tabernatan ibili, mendian, eta bueno, eski izan da pasada bat. Zenbat jende atera den, badirudi herri azpitik atera garela. Eta bagabiltza ere horri deia batekin, eta egia da, mendiko jarduera asko dagoela gaur egun, baina bueno, hortik ere bagabiltza, ez? Ez da festa, elitzateke festa, denak batera festa bat, baina bueno, gauza bat antolatu nahian gabiltza, eta bueno, bakoitzak bere momentuan aukera duenean, bueno, tantaka, bakoitzak badauka hor gauzatxo hori egiteko aukera, eta bueno, beste ideia bat da. Azkenean, honek eraman behar gaitu, ez dakit ez, nola esango nuke, berrasmatzera edo orain arte ezagutu dugun hori, igual ezin da izan da, berrasmatu egin behar dugu nana. Noski, erran behar, ikostaro guziak elkartzen balen badituzue mendiz, egun berean, denak ateraz, jende mordoska behar da, Elizondotik Lizarrara, Lizarratik Tuterara, Tuteratik Iruñera, ernai dut hor lerroan jarrita, jende mordoa behar da, hori dena betetzeko, beraz, badago aukera. Mendira ataraz diot, horrelako ideia batekin, jendea Nafarroa oinez berexi edo zerbait ospatzeko. Zu diozun bezala, batez ere, bai egia delako, erromeriak dirudia unitzaldiz mendira edo mendietako toki batzuetara izaten diren ateraldiak, hori errealitate bat da. Hemen Lizarra inguruan abidez, badago asko, hori, bizikleta kontuak eta nik ez dakit, suposatzen dut toki guzitan gertatutako gauza bat dela, baina hemen Lizarraldean azkeneko urteotan, hori ez, bizikleta, BTT, orientazio, gauza pilo bat antolatzen dira. Eta hori pentsatu genuenean, esan genuen, beste gauza bat, igual jendea ja pixkat horren beste gauza aukita, baina bueno, pentsatu genuen ere, horrelako gauza polit bat eta oinezari lotuta dagoena, bueno, horrek bere, ez dakit ez, nik uste jendea erakar dezakela horrek, eta bueno, asmoa pixkat hori zen. Horrelako beste gauza bat ateratzea, baino ez, oinezaren ikutu horrekin. Baina, bueno, hor gabiltza. Badira beste gauza batu, bueno, hori antolatzeko ere gauza asko begiratu behar da, eta bueno, hortan gabiltza. Bueno, eta urte zugaitzak non landatuko dituzue, zengatik urte berexiak, joan den urtekoak eta urtengoak urte berexiak dira. Oiek, ongi azpimarratu beharko dituzue, zugaitz horiek, non jarri behar dituzue? Bueno, hor bagabiltza baditugu bitoki, bitoki eta, bazen beste hirugarren gauzatxo bat, baina, baziren bitoki horrela zuitzak landatzeko, bat da Ameskoan, barindano inguruan, Urederra errekaren parean, hor bada hektarea bateko terrenotxo bat, eta hor landaketa polit bat egin nahi genuen. Gero badugu Antzin herrian bertan, ja Baldegan, bada hor, bazen Ega ibaiaren ondoan, bada tokitxo bat, eta hor nahi genuen egin landaketa bat, baino pixkate aurrak eraman alizateko, pixkate azaltzeko paneltxo bat jarri, eta azaldu pixkate erreka nola den, erreka dauzkan espezie ezberdinak, eta horrelako pixkat pedagogikoa izan zitekeen gauzatxo bat prestatu nahi genuenan. Orduan, landaketak izango lirateke, bai Antzinen, bai zeran, Barindanon. Eta gero hirugarren gauza, ja ez da landaketa bai inguru giroarekin lotuta dagoela, eta da Llanoseko, Lizarran bertan, Llanoseko parkean, ez dakit ezagutzen duzuen, badago parke polit bat, eta hor pixkat indartu nahi genuen
xaguzarren asuntua, ez? Eta kutxa batzuk banandu, eta, bueno, pixkat xaguzarren inguruan, proiektutxo bat egin. Hiru gauza horiek izango lirateke, ja, basoa oinez, baina, bueno, xaguzarren asunto hori ja aprobetxatu genuen hor sartzeko ere. Ederki, beraz, ikusten dut, gauza horiek nolabait ere, hori ez, indartuko dizuete pixko bat, nahi dut bizirik mantenduko dizuetela horrelako gauzak diot. Bai, eta eskerrak, porque egin daitezken gauza horiek hor daude eta egiten dira, ez? Eske, dana izango balitz hor, horrek pandemiak ez du, a ber, pandemiak, egia da, egia da, hor gero enpresak animatzen zirela, laguntzera, eta ez dakiz zer, egia da pandemiak danak ikutu gaituela. Familiak, enpresak, orduan, bueno, igual kostako da jendea animatzea, baina, bueno, argi dagoena pandemiak hori ez duela gelditu. Hor ja guk aurrera egingo dugu eta ateratzen dena aterako da, baina hor dago. Ez da beste kasutan bezala, hori ez, airean dagoela eta ezin ez jakin, ez? Baina kasu honetan bai. Eta ongi dago, eta eskerrak horrelakoak dauden. Denda hor dago, eta mugimendua dago, hori hor dago, eta eskerrak ala den. Bueno, eta erran daiteke, aurten azkenean, ez balen bada bintzat, oker ikeragarririk, Nafarroa oinez ere, egun hori izango dela, ez dakigu zen modutakoa, baina egingo da. Hori ziurtatzen alda edo oraindik ez? Begira, asmoa hori da, asmoa, esan dizudana, eguna bera, eske, auskalo, igual esaten dizute, eske, ez dakit, tope bat jartzen dizute, begira, horren beste pertsona egon daitezke, igual egin daiteke, edo ez dira baimentzen horrelakoak, beste aukerak begiratu barren dituzke, adibidez esan dizudan hori, hartu eta begira, oineza, zonalde bakoitzera eramanduko dugu, edo gaur egun festa egongo den edo ez, ezagutzen dugun moduan edo hemen bertako jai hori egongo den edo ez dakigu. Egoera horrela da. San Fermina egongo den edo ez dakigu, eske horrela daude, baino oineza urtean zehar egongo dela, gure asmoa hori da. Eta nik uste dut, egongo da, adibidez. Basoaren kontua hor dago, hori oineza da ere. Orduan, zein formatotan egongo den, ez dakigu. Baina oineza egon badago. Orduan, apostu hori izan zen eta aurrera goaz, noski. Eta urten egingo da txanda, aldaketa, herri batetik bestera, hori egiteko asmoa dago, edo oraindik ere hori aurrerago ikusiko den gauza bata? Bai esan, hortan pixka galtzen naiz, nahiko buru belarri gabiltza gure gauzekin, suposatzen dut, baietz. Ez dakidana da, ondorengoek nola begiratzen duten, baino, suposatzen da, printzipioz, jendea atzetik badago prest, orduan, nik uste gauzak horrela joango direla, pasako dela, eta baino hori, gauden egoeran egonda, ez dakit nola izango den, porque hori jai egunean pasatzen zen. Egunean bertan egiten zen ekitaldi hori, eta orduan egiten zen, orduan nola egingo den, ikusi behar, baino nik uste bai egingo dela, nosi, hala espero dut. Ikusten dutenez, hortxen, zabiltzate, gazi gozoan, ez da? Gehiago gezi edo gazien, baino tira, indarra badaukezue, animoa ere bai, eta hori da garrantzitsuena. Esker mila gurekin izateagatik, Unai, orduan dio Adam bezala, nahi duenak zerbait Nafarroa oinez zeri buruz, web horrian sartzeri besterik ez du. Agian gogorazi ze web horria den, eta horrela jendea berehala hasten zaitzue, edo bai dendan, edo bai beste gauzekin, edo agian ideiak ematen, ni zer dakit? Erresa da, horre nik egia esan nola zuzenean sartzen zaidan, baina Nafarroa oinez jarri hori idatzi Googleen edo dozintokitan, eta hortxe azalduko zaizue. Eta Facebooka edo beste, zera? Aplikazioa.
Ze hauek erabiltzen dituzten hoietan ere, zera, helbidea hortxe azaltzen da, hortxe sakatu eta zuzenan eramaten zaitu tokira. Ederki Unai, besterik ez baduzu bizeta esateko, mila esker gurekin izateagatik eta urrungo bat arte, egongo gara, ziur, eta urte Nafarroa oinez, ja aurrera ateratzen den, behar den bezala, ja horrek errar nahiko du, baita ere pandemiari nola baita ere buelta hartu izango diogula. Hori da, mila esker zuei eta animo guztioi, nik uste dut denek behar dugula animo pixka bat. Gu hontan gabiltza, baino bera ez da betere erresa inorentzat, osea, animo denei.